Gaur, datorren larunbaterako itsasorako azken deia egiteko bildu gara hemen. Eta tamalez, atzoko polizi operazioaren balorazioa egin behar dugu ere. Lehenik eta behin, kausa bat esan nahi dugu. Ez da atxiloketetarako garaia, konponbiderako garaia baizik. Eta atxilotutako guztiak berehala askatzeko eskatzen dugu. Gure bidea, ez ustera animatu nahi dugu euskal gizartea. Eta lanean jarraitzera giza eskubideen eta bakearen alde. Larun batean, orain sentitzen ditugun tristezia, kezka eta amorrua, itxaropenaren, konponbideen eta geroaren aldeko milaka tanta bihurtuko ditugu. Gizarte honen gehiengoak ez du ulertzen eta ez du onartzen gobernu espainolaren jarrera bortitza eta provokatzailea. Eta larun bat honetako mobilizazioa horren ispilu izango da. Gure ustez, atxiloketa hauen helburua arreta desbideratzea da. Une honetan, sakabanaketa eta gatazka puntua, sakabanaketa eta gobernuen ahulgunea ez dutelako arrazoirik mantentzeko. Horregatik, zer egin ez dakitela gizarteak pakeranzko pausuak eman nahi dituen honetan, gobernuek gerra irudiak erakutsi nahi dizkio. Baina larun batean, erantzun indartsua emango diegu. Inoiz baina handiagoa, presoak Euskal Herrira ekarri behar dituzte. Alde horretatik, zorionak eman nahi dizkiegu herri honetako tanta guztiei asteotan egin duten lanagatik. Dudarik gabe, lan horren fruitua azken urteetako mobilizazio handiena izango da. Tantaz tanta, pertsonaz pertsona, urtarrilaren 11an, itsaso izugarri handia sortuko dugu sakabanaketaren amaieraren alde. Giza eskubideen urratsen amaiera eskatuko dugu, eta Madrilgo eta Parisko gobernuei aditzera emango diegu nekatuak gaudela beren politika suntsitzaileekin. Politikariek arazoa konpontzen ez badituzte herritarren garaia iritsi da. Bakoitzaren ideologia eta interesez arantago garaia iritsi da kalera ateratzeko eta adierazteko euskaldunok bakea nahi dugula, ez dugula gerra estrategiarik onartzen. Eta garaile eta galtzailerik gabeko gizarte bat nahi dugula. Bestetik, ekimen honen pluraltasunarekiko errespetua eskatzen dugu. Urtarriaren 11an, erreka eta ibai askotako tantak bilduko gara. Ideologia desberdinetako pertsonak eta beraz, datorren larun bateko itsasoa gizarte osoarena izango da. Horregatik, sektore edo indar politikoen ordezkariei egun horretan protagonismo osoa herritarrei usteko eskatzen diegu. Nabarmendu nahi dugu mobilizazioaren helburua sakabanaketaren amaiera eskatzea dela eta irudi nagusia eta bakarra gure tanta guztiak izango direla.